gaur txistoa nagusi, Tolosako inauterietan, beste herrietan txistoa galtzen nahi da, baina hemen indarrak gero eta gehiago dauka. Ikusi behar da, ostiralian, txistuak betetzen dula Tolosako kaliak, eta nolabait, hemen gabiltza, goizeko 11 territatik atzaldeko 3 arteo, hemen ibiliko geha kalian. Txistoa izango da nagusi Tolosako inauterietan. Astelena aste arte hori bildiko.